Egun hon entzuleok, hemen gaude berriz, egunero bezala tipitapa irratian, zuen goiza atseginagoa egiteko asmoz. Arrazoi duzu, Maite. Gaurko saioa benetan bitxia izanen da. Konta eguzu, Diana. Lehenengo, berriak kontatuko dizkizuegu. Eta, ondoren, iragarkien jarraian, pipiri elkarrizketa bat egingo diogu. Elkarrizketan zehar, zuek, entzuleok, pipiri galderak egiteko aukera izango duzue. Telefono zenbakia markatuz gero. 902-222-234. Anima zaitezte! Lehenengo berriarekin hasiko gara. Gaur goizean, A8 autopistan, kamioi batek kotxe bat harrapatu du. Eta, badakizue zergatik, kotxeak kontrako norabidean zihoalako. Errepidean kontu handiz joan behar da. Bestela, hauei bezalako zerbait gertatuko zaizue. Eta adi seinalei eta lurreko geziei. Eta orain bigarrenarekin hasiko gara. Atzo, Donostian, kaletik bitxakurrek topo egin zuten. Eta bat bestea baino asko handiagoa eta indartsuagoa zen. Badakizue zer gertatu zen? Imaginatzen duzue, ezta? Txakurra handiak txikiari hozka egin zion eta bazkaltzeko hartu zuen. Eta orain pausa bat egiteko iragarkiak datoz. Nazkatuta altzaude, zure zabaten usaintxarrez? Hemen daukazue merkatuan dagoen produkturik onena eta berriena. Arrozoin besprai berria. Joan zaitezte erostera eta zuen zapatek ez dute berriro usaintxarrik izango. Hemen gaude, zuekin berriz pipiri elkarrizketa egiteko. Hasiko gara. Kaixo, Pipi, zer modu zaude? Egunon guztiei, ni hemen zuekin ondo egongo naizelakoan espero dut. Beno, hasiko gara galderak egiten. Ondo moldatzen altzara bakarrik bizitzen? Bai, oso divertigarria da. Nahi dudana egin aldudalako. Gainera, naiz bakarrik bizi. Nire tximua eta zaldiak konpainia handia egiten didate. Rin, rin, rin. Itxain momentu bat, Pipi, nahi bat dugu eta. Kaixo, egunon, norekin hitz egiten ari naiz? Kaixo, Irene dut izena, eta pipiri galdera bat egin nahi diot. Aurrera ba. Tximua, zuetzan bihurria da, ezta? Ez dizu etxe osoan kasgora jartzen? Bera ez da bakarra. Nik neuk ere asko laguntzen dut hortan. Bale, eskerrik asko, hori zen nire galdera. Agur! Ondo izan eta beste bat arte. Jarraituko dugu galdetegiarekin. Esan duzu dena hankaz gora jartzen uzten duzuela. Eta gero biltzen alduzue? Ez da beharrezkoa. Badakigu oso lagun onak dituzula. Nola deitzen dira? Mutila Tom da, eta neska Anika. Baina ez pentsa lagun bakarrak direnik. Baita ere badaude bi polizia oso jatorrak. Niri farra handia ematen didate, inoiz ez nautelako harrapatzen. Rin, rin. Markatu etetea berriro, Pipi. Baina beste dei bat daukagu. Egunon, norekin hitz egiten ari naiz? Kaixo, ni Arantxa dut izena. Galdetu nahiko nuke ea zenbat urte dituzen zure lagun horiek. Nire adinekoak dira, 11 urtekoak. Bale, eskerrik asko, gero arte. Agur, agur! Beno, jarraituko dugu. Tom eta Nikarekin bihurrikeria asko egiten dituzu. Konta duzu gehien gustatu zaizkizuna. Hainbeste dira... Beno, nire gehien gustatzen zaizkidanak Tom eta Nikarekin kanpora joaten garenekoak dira. Beno, eta amaitzeko baloratu aldezakegu zure indarra? Bai, noski. Zer nahi duzu egitea?
Mahai hau eta hemen dagoen guztia altxatzea. Baina, kontuz, erortzen bazaizu ezin izango da entzun irratia. Lasai, lasai, orantxe egingo dut.